Bost hamarkadako ibilbide artistikoa egina du Juan Luis Goenaga margolari donostiarrak. Mikel Lertxundi komisarioak orain, ibilbide luze horrek emandako usta erakusketa batean bildu du. Hala, artistaren bildumak Donostiako Kubo Kutxan hartu du ostatu. Erakusketa 6 gune tematikotan dago antolatuta. Gune horiek elkarren segidan daude areto nagusian antolatuta, egilearen irakurketa kronologikoa eta evolutiboa egin ahal izateko. Horrez gain, beste areto batean paper gaineko lana dago ikusgai. Beste ibilbide paralelo baten antzera, baina modu autonomoan funtzionatzen duena. Erakusketa honetan, artistaren bildumako lanak, 26 bilduma partikularretakoak eta beste hainbat erakundetakoak bildu dituzte. Guztira 128 obra.